eta kamaran bestalde, hortzen daukagu, Igor Arruabarrena, Toki Ona Institutuko zuzendaria. Egunon, Igor? Egunon, Bueno, ongi erran beharko, konfinamentuan, zuek ere konfinamentuan zaudete, erraidiaz, nola eramaten ari zarete konfinamentua Toki Ona Institutuan? Bueno, nahiko gogor doa esan, Nahiko gogor. Azkenean, bueno, 2 astezena 6 doa eta luze. Eta, bueno, hasierako momentua izan zen, pues, bueno, lan guztia dena martxan jartzeko eta kristo lana izan zen, ze, karo, ez ginen presguk telelanean lan egiteko, ez guta ez beste inor. Eta, bueno, lehenbiziko aste izan zen, eromena guztia web bidez eta dena plataforma guztia martxan jarri eta nahiko eromena, gero ja izan ziren uste, bueno, lasaitasun edo horreka bat bilatu zena, eta guain abaitzen ari da nekea, nik uste. Nekea, ja guztiak gaude nekatuak, bai ikasleak, bai irakasleak, urrutira ikaslean atzetik lan egitea zaila da, ikaslearen ere zalantza komunikatzea asko zailagoa da telelanean, guztiak ja nik uste nahiko nekatuak. Bueno, Toki Ona Institutuan, aurtengo urte honetan, pentsatzen du batxiller bigarren mailari arreta berezia emanen diozuela, batez ere horreri izanen da, ez? Eta baita ere laugarren DBH-a, horiek dira pixko bat gehien kontutan hartzen dituzuenak, edo azkenean denei arreta egin behar? Arreta azkenean guztiei nik uste xora bera berdina dela. Azkenean irakasle bakoitza badugu gure ordutegia, eta irakasle guztiak ari dira bere ordutegia betetzen, eta bere ordutegi horretan beraien ikaslei lanak bidaltzen eta zuzentzen. Egin genuena izan zen azkenean, ikasleak duen ordutegi hori mantendu, bai? Eta irakasleak egiten duena da, bere ordutegian dagokion klase hortarako lana bidali, bai? Gero lana jaso, zuzendu eta horrela jarraitu orduan. Zentzu hortan, jarraipena berdina da edozein mailatan. Bai egia da, baduela zailtasun edo arreta berezi bat behar duela, batez ere bigarren batxillerrak ebauerengatik, ezta? Garai bateko selektibitatea delakoarengatik. Eta hor ikusi beharko da batez ere kurso bukaera nola eman ebau horri begira. Hor dago orain zalantzarik handiena. Beraz, oraindik zehaztu gabe dago erabat, nola izango den bigarren batxillergoaren bukaera, ebaluaketa eta guzti hori? Justu atzo arratsaldean jaso genuen ez erresoluzioa, baina bai erresoluzio horretan joango den nolabaiteko egutegia. Eta orain arte ez genuen ezer jaso eta ari ginen lanean betiko egutegiaren aurreikuspenekin. Orduan, egutegi berri horretan, egin dutena da bigarren batxillerrean, gaineko guztietan ez, baina bigarren batxillerreko kurso eskolarra esango dugu, 3 astez atzeratu dute. Hau da, luzatu egin dute, 3 aste gehiagoz egongo dira klaseak bigarren batxillerrean. Gainerako mailatan egutegia mantendu dute lehen zegoen bezala. Bigarren batxillerrean 3 astez luzatu dute telelan hori. Ebau ere atzeratu zuten, ekainaren hasieratik azkeneko astera pasa zuten ebau, eta orduan horri begira 3 aste irabazi dira esango dugu. Eta printzipioz telelanean jarraituko dute, maiatza bukaera arte, eta gero ikusi behar azkeneko Sánchezen adierazpenen arabera, maiatzaren 25ean sartuko gineke fase 2 delako horretan, gauzak ongi badoaz, deseskalada hori ongi badoa behintzat. Eta kasu horretan hartzen du, bigarren batxillerrekoak ikasleek nahiko balute behintzat ikastetxera bueltatzen ahalko direla, kopuru murritzagoetan, kaso goiz eta arratsalde, ez dakigu ezer oraindik. Baina bidea ematen du irekitzen direla bigarren batxillerrekoi azkeneko klaseak, azkeneko azterketak, azkeneko errepaso, ebauri begira azkeneko errepaso klase guzti horiek ikastetxean bertan egiteko. Beraz, pentsatzen dut aldea handia dela presentziala izatea klasea edo online egitea, ez? Edukien aldetik edo batez ere motivazioak eta baita ere faibak edo hartu eman hori delakoan, ez? Era bat, ez da bat ere berdina. Zutan egoen solasten egean bezala, aurrez aurre izan ezko ezen berdina izanen, eta hori
bi pertsonen artean. Pues, claro, ja jartzen baldin bazera klase baten aintzinean, pues, batxuzula 30 ikasle inguru, pues, bideokonferentzi bidez klasea ematea oso zaila da eta oso hotza. Zalantzak argitzeko, pues, claro, dena mikroa itzali izan behar dute, zalantzak argitzeko txanda eman behar diezu hitza, dena, ez da berdina pantalla bati begira egon edo klase baten aurrean, guztia da bilerak egiteko, bai. Askoz, niri bintzat, askoz nekagarria egiten zait telelan hau, eta egun guztia edo monitore bati begira, edo mobilari begira, edo egon beharra, askoz nekagarri egiten zait, bistaren zait, ez guztia gortu guztiaren zait, fizikoki bertan egotea baino, ez? Askoz, ez dakit, erresago eramaten da klase arrunt bat, askoz lasaiago zaude, askoz relajatu, ez dakit nola deskribatu, telelanean aritu baino. Telelanean nik sensazio dut eguna bukatzen dudala leherrina. Eta fizikoki ez mugitu. Denaren, batzut diote telelana eta horrela gauza hauek gelditzeko etorri direla. Uztartu beharko direla, zure ustez, presentziala bezalakorik ez da, ez? Telelanak ekarri duena gauza bat ona da, tokatu zaigula guzti hori kurso intensio bat egitea teknologia berria hona. Eta hori da ateratzen didan gauza ona. Ikusten nahi adibidez, irakasle gazteak teknologia honekin dato zela, doia nahiko barrenatu dutela, baina ikusten zen adin horrela datu irakasleak, ez dakit, deneti dago, baina 50 gorako irakasleak, teknologia hau gelditzen zaila pixka bat urruti. Beti da salbuespenak, baina, modu ontara egia da, behartuek sentitu direla denak teknologia hauek erabiltzera, eta hasieran esan dudan bezala, izan zen, pixka bat eromena guztiok gauden ikasi arte, 1000 zalantza, 1000 nola sortzen zen Classroom bat, nola sartu kalendarioan egin beharreko lana, edo horrelako 1000 zalantza egon ziren, baina guztiak azkenean egokitu behar izan dira, eta ikasi dute, orain ja nirekin ez du inor kontaktatzen teknologiako zalantza horiek argitzeko ja ikusi da, denak ikasi dugula. Eta berdin ikasle aldetik ere, gazteak egia da, aurrak edo nerabeak datoz beste maila batekin, baina beti daude hor ere teknologiarekin reakzioak edo, ez zaina bat ere gustatzen, eta horiek ere egokitu behar izan dira, eta berai ere ongi etorri zaie zentzu horretan, bai? Baina ez du galdu behar nire ustez jendearekin egitazko hartu eman hori, ez da bat ere berdina. Eta honek bai arriskua dula, batez ere gazteengan teknologia hauetara gehiago engantzatzeko, dependentzia gehiago sortzeko. Eta ez da bat ere berdinen ere ustez behintzat, pertsona batekin fizikoki egon, edo pantalla baten aurrean egon, ez da bat ere berdin. Orduan, erraten den bezala habilidadeak edo gizarte abilezio horiek galdu hartu emaneko abileziak galdu egiten dira, ez? Arlo personalean, nahi dut, bakarrik arlo teknologikoa erabiltzen balen bada. Niretzat erabat. Akaso nerabe horiek esango dute, bai da, este karka, ez? Jo esango dute, hau zarra duk, eta holako gauzak esaten jo. Akaso egia da, eta nerabek akaso lortzen dute harreman berdina lortzea urrutiko distantzia hortara, ez? Baina nik ez da, nik teknologia zalea naiz, De hecho, ni ikasketaz informatika aria naiz. Baina niretzat ez da bat ere berdina. Ongi daude teknologia guzti hauek, baina niretzat beren horria dute eta erabili behar dira, inbestekoa denean, baina niretzat bilera bat izan, pertsona batekin bilera gela batean, mahai inguruan edo eduki pantalla bidez eskeztu zer ikusi. Baita ere, orain jarriko dira neurriak, martxan jarriko dira neurriak batez urruntasunarena, mantendu behar den distantzia, maskarillak erabiltzea, guzi horrek urrunduko gaitu, erran nahi dut beste gizarte mota bat dakar, hotzagoa, urrutiagoa, beldurtiagoa. Ikusi beharko da zen luzatzen den. Nire ustez, honek, jadanik luzatzen da desente, hasiera batean uste genuen baino gehiago.
Eta bai, jadanik nik uste bere eragina izango du hau bukatzen denean, berriz ere hurbiltasun horretara, akaso hasieran arrotzingo zaigu. Baina, pentsatzen dut, espero dut, pasako zaigula denoi beldur hori, eta listo, hau, luzatuko balitz, zepe luze batera, pues, akaso ja gizartean izanen du eragina, gizartean, kulturan, azkenean, egia da, gizarte desberdinetan, pues, bueno, klimarengatik edo dena delakoarengatik oso kultura desberdina dela, ez? Jadanikan oso desberdina da, Frantzia batera edo iparraldera joan zera, han dagoen kale bizitza, edo hegoaldean edo Espainiak baten joan ezkero, hor dagoen kale bizitza era desberdina da. Eta berdin, pues, Europan iparraldera joan ezkero, ez da? Ni beti pentsatu izan dut horrek, du dirabe klimak ere zer ikusi izan duela. Hori egoera horiek sortzen. Pues bueno, hemen gure kasuan akaso ez da klima izango, baina akaso virus honengatik ere asko epean asko luzatuko balitz, oso kulturalki ere guztia aldatuko luke. Espero dezagun ez. Bueno, beraz, orduan orain eta berriro itzurriz ikasketetarat. Egin behar dutenak, bigarren batxilergoa noiz amaituko dute aurten ikasturtea? Eta irakasleok ere noiz amaituko duzu ikasturtea? Ikasturtea, esate dizut, atzo arratsaldean bidali zutenaren arabera, ohiko ebaluaketa edo deitzen dena, bukatuko litzateke ekainaren 5ean. Bai? Hau da, izango luteke ekainak 3, 4 eta 5 azkeneko azterketak. Bai? Ondorenean etorriko dira zehatzeko, ebau prestatzeko klaseak, eta ebau izango da, orain buruz aginez, baina bueno, ekainaren bukaeran, azkeneko astean 20-ko, oroitzen orain, eguna zehatzen atzin. Eta hor izango litzateke guztia ondo joango balitz bukaera. Bestela, ez balitz, baluteke ohiko ebau egingo, ez ohiko deialdia dago uztailaren bukaeran. Orduan hor bukatuko luteke batxilerrekoek beraien kursoa. Bigarren batxilerrekoek. Gainerantzekoek, pues, egutegi ez dute aldatu. Gainerantzekoentzat izango da, maiatzaren bukaera da ohikoa, hau da guztia gainituzkero, eta ekainaren 18 inguru hortan bukatuko dute ez ohikoa. Bai, hau da. Alegia, labur bilduz. Batxiler bikoentzat bukatzen da ekainaren bukaeran, eta ez balin badu luteke gainditua izanen, uztailean bukaeran izango dute ebagoa. Eta gainerantzeko mailetan, maiatza bukaeran guztia gainditu ezkero, eta ekainaren erdialdera ezkeia errekuperan. Bueno, eta kursoak gainditzeko ebaluaketak eta horretan, nola izango da, urte berexia denez, hor pentsatzen dut, burua uste, eta bueno, aztertzen ariko zaretela, edo ze irizpide erabili behar duzu. Gutxienez tokionan, azkenean tokiko irizpidea baita, ez da? Bai, bueno, tokikoa da, baina beti azkenean, gure gaintikoa dago jendea, jarraibideak ematen dizkiguna eta esaten diguna nola kalifikatzen aldugun, hau da guk ezin dugu legearen gaintik kalifikatu. Orduan, orain arteko mandako irizpideen arabera, azkeneko nota jartzeko, puntuan hartuko diren ebaluaketak izango dira lehenengo eta bigarren ebaluaketak. Biak presentzialak izan zirelako eta modu ohikoan arruntean eman zirelako. Orduan, zer gertatzen da 3. ebaluaketarekin? Bueno, 3. ebaluaketan, gertatzen dena da, ezin dela ziurtatu guztiek, ikasle guztiek izan dituztela errekurtsoak telelan horretan ondo aritzeko, bai? Egia guk Chromebookak, ordenagailuak, behar den hardware guztia banatu dugu, zentzu hortan ez dago arazorik, baina arazoak sortu dira konexioarekin, bai? Internetare. Eta hor bai, guk ezin dugula konpondu, ze hor ja operadorak, Movistar, Orange, Euskaltel, horiek konpondu beharreko arazoak dira. Eta horiek ezin dira, batean ezin dute pasatak inoraino fibra.
Hor aurkitu ditugu batez ere akatsak, eta ikasle batzuk telelanean aritzeko arazoak izan. Orduan, laburbilduz, hirugarren ebaluazioan kontuan hartuko da egindako lana, bai, baino batipat notak goratu ahal izateko. Hau da, lehenengo eta bigarren ebaluazioarekin egiten da media, eta hirugarren ebaluazioa erabiliko da batez ere nota igotzeko. Bai? Ez jeisteko. Bai? Hau da, hirugarren ebaluazioa suspenditu, berez, posible da suspenditu ikasle ez dugu zer egin, posible dugu hirugarren ebaluazioan jarri, kalifikatu gabe, ez duelako lanik egin, baina gero bere nota, kursoko nota, izango da lehenengo eta bigarren ebaluazioaren media eginda. Bai? Eta hirugarren ebaluazioa kontuan hartzeztan izango da nota igotzeko, ez jeisteko. Hori da legeak esan diguna, eta guk aplikatuko duguna, guk ezin dugu legeaz gainera. Bueno, eta bat horren ikasturteari begira, pentsatzen dut baita ere ja, erronka berria izanen dela. Erabat aurten galdu, kakotxartean jarrita galtzearena, edo berriro berreskuratu beharko da, eta suposatzen da ja, era normalean hasiko dela, baina hori ere ez da ziurra. Beldurra hondiena hortzi dator. Printzipioz, oraingoz, ez dakigu ezer, eta hurrengo ikasturtean normalari da planteatzen. Baina, bueno, beti dago beldur hori. Gripe urtero bueltatzen den bezala, hau beste virus bat izaki, zergatik ez da hau ere berriz bueltatuko. Eta seguraski bueltatuko da, kontua da preste hongo eran, bakuna aldetikan, edo medikamentu aldetikan, honi aurre egiteko. Etortzen bada, berriz horrelako moldaketak egin beharko dira, baina printzipioz, oraingoz, hurrengo urterako antolaketa beste edozein ikasturterako antolaketaren berdina da, ez du aldatzen. Beraz, ikusten dut hor murgiltzen ari zaretela, alde batetik ikasketak ematen, eta bestaldetik baitere antolaketa kontu guzi hauekin. Bien bitartean, Tokiona institutua itxita egongo da, pentsatzen dut, langile batzurekin agian, baino itxita. Bai, argita garbi jarri zuten instrukzioetan, jarraibideetan, ez ikasle ez guraso ezin dela ikastetxera hurbildu, alegazia dute. Orduan, ez zuen zentzurik ikastetxea bere ordutegi berean ireki eukitzea. Egin duguna da, astean zehar 2 egun jarri ditugu, aste arte eta ostegun, goizeko 10:00-tatik gaueko 8:00 dago irekita ikastetxea, baina beti ere bertako langileriarentzat, hau da, guk irakasleok, badugu bideokonferentzia bat egin, badugulako ikastetxean fibra, bertan ondo egiten dugu, edo baitugulako fotokopiadorak, edo eskanerrak, edo materiala prestatzeko, bertara joatea askotan erosoago egiten zaigu, eta orduan horretarako biltzen gara, bai? Baina gainerantzekoan itxia dago. Aste arte eta ostegunetan hori ordutegi horren barnean, baina beti ere bertako langileriarentzat. Eta noiz irekiko dugun? Hori ere oraintxe lehengo larun batean Sánchezek esandako instrukzioen arabera, guztiongi baldin badoa behintzat, fase 1 horretan, edo bat fasean sartzen geranean, izango dela maiatzak 11 horretan, hori jartzen du administrazioko langileria eta zuzendaritza eta garbitzaileak eta bar lanean hasiko direla ja. Orduan, asmoa dugu hurrengo astean garbitzaileak joango dira, institutua erabat berriz garbi uztera. Ez dakigu hor, zerbait virusen bat edo gelditu den edo segurazkionezko gila egongo da, baina behintzat garbituko dugu erabat institutua eta ja, maiatzaren 11ean guztiak ja egunero, joango gara bai administraritzakoak eta bai zuzendaritzakoak. Ederki, horre neurriek hartu behar, pentsatzen dut ahokoak eta gainerako esku garbiketak eta esku larruak eta horrelako gozak. Bai, bidali dute neurri batzuk hartu beharra, baina oraindik ez dut zehatz-mehatz irakurri. Badugu maiatzaren 11 arte denbora ikusteko eta baina behiratu behar ditut, baina bai, seguro direla, 2 metro mantentu beharrak eta maskarilla jarri beharrak, seguraski, eta horrelako bilerak egin behar baldin badira distantzira, eta horrelako gauzak izango dira. Baina orainik zehatz-mehatz ez ditut irakurri, baina bai, bidali dituzte.
Bueno, eta nola uztartzen da egoera honetan, pixko bat azkenean telelanak dena jaten duen honetan, eta baita ere koronavirusan krisiak eta konfinamentuak eta jaten duen demonotan, nola uztartzen da lana eta bueno, familiko bizitza. Bueno, ez da erresa, ez da erresa toki berean, azkenean lan egitea eta familiari atenditzea eta denak espazio txiki baten esan dugu eta ez da erresa. Askoz erresagoa da, lanerako joaten zure lantegira lasai egiten duzu lana eta etxera etortzen zeanean deskonektatu eta ja familiarekin ez, eta hemen da denan nahasia, aurrak badituzte beraien lanak, beraien zalantzak, etxeko gauzak ere egin behar dira, gero denak elkarrekin egotea konfinamentu hortan sortzen ditu hainbat estres, pues bueno, ez da erresa, sorte zemaztea laguntzen eta lan asko berak eitxeitu, etxeko lan asko eta aurren etxeko lan asko ere bera laguntzen ditu eta eskerrak laguntza horri, bestela ez dakit nola ingo. Bueno, eta zer egin behar du, Igor Arruabarrena konfinamentuak itzen den Biramunean? Ez dakit, a ber, nahi bukatzen den eta ikusiko dugu. Zer egiten den, baina guain, momentu enten, nago deskiatzen larrumat aietzeko, korri bizkat egitea joteko. Hoxe da gatola jarri hau burutan, ze, nien bereziki kirolaria izan inoiz, baina bera, justo, hainbat urte kirolikin gabe eta guantxe nera marratxa bat lau hilabete edo 5 hilabete edo korrika, behingoz hasi nazela korrika eta kirol bizkat egiten, da justo hor dentxe konfinamentu eta korri ez egin, eta guain dakat hortxe, grin hori bekau en la leche. Hona barnaz da, berriz ere izerde ikuska botata itea, baina ikusiko dugu, gero seguraski larun bat iritsi, korrik hasi lesionatu eta jazta, etxian elituko bera, baina ikusiko dugu. Bueno, ja horrela den, korrika gustora ditu, ez lesionatu, eta animo, Igor, esker mila gurekin izateagatik eta Tokiona Institutuko egoera pixkoa eta saltzeagatik. Ondo, eskerrik asko zuei, ongi segi.